ez baldin bada, San Juaneko festak ospatzen hasiko gara. Horra, monaman zango direio, tigoiti berera, azkar, feisten ez baldin bada, San Juaneko festak ospatzen hasiko gara. Gora, San Juan de gora, gora, San Juan de, San Juan de gora, gora, San Juan de gora, gora, San Juan de, San Juan de gora, gora, San Juan de gora, gora, San Juan de, San Juan de gora, gora, San Juan de gora, gora, San Juan de, San Juan de gora. Kaixo, arratzaldeon, hemen gaude Orozkon, minutu batzuk baino ez dira falta jaiak hasteko, aurtengo pregoilariek txupina jaurtitzeko, 7:00 izango da. Aurten jubilatuen elkarteko batzordeko kideak dira pregoia botatzeko arduradunak, eta ikusten dugunez badaude hor prest balkoian kideetako batzuk. Plaza ere badagoeneko betetzen hasia da,
ikusi ditugu buru handiak ere hortik dabiltzala, eta hori giro polita daukagu hemen Orozkon jaien atarian. Eta esan bezala, duela, hemendik eta minutu batzuetara, 12 minutura edo hasiko dira aurtengo San Antolinak. 6 egun Orozkoko jaiez gozatzeko. Ekintza andana antolatu dituzte aurten, bai udaletik eta beste hainbat eragiletatik ere. Esaterako, nahiz eta txupinazoa orain hasiko den 7etan, 12etatik giro ederra egonda herrian, izan ere Ezker Paretako kideek antolatu dute paella txapelketa gastronomikoa, eta hainbat parte hartzaile egon dira, paella nahikotxo aurkeztu dituzte, eta beraz eguerditik nabaritzen da jaien giroa herrian dagoeneko. Orain hori, hortze ikusten dugu jendea hasia dela plazara bertaratzen, batez ere txikitxoenak ikusten ditugu korrika eta mendik, eta pregoilariak prest, aurten egokitu zaien ardurarako. Azkenean, bada, haiek esaten zuten bezala, aitortza bat egiten duten lanari. Izan ere, duela 3 urte hartu zuten haiek ardura hori, ikusi zutelako, azkenean behar bat herrian, haien lokala ixtera zijoalako. Eta horrela batu ziren, baina aurten adierazi dutenez bidali nahi duten mezua argia da, nahi dute erreleboa hartzea, azkenean azpimarratu dute lan kargandia dela. Eta hori luzatuko dute gaurko pregoian. Eta pregoia eta gero ohiko moduan hainbat ekintza daude pentsatuta gerorako. Ikusten dugu Bilbotzeros bandera ikusi dugu lehen entzaiatzen, gero ere egongo dira herria girotzen, giroa alaitzen euren abestiekin. Gero purro beranduago, afalordura heltzean edo sardinak prestatuko dituzte bebai horre supela txosnan. Eta gero musikaren txanda helduko da gauean, hemen Zubiaur plazan, orain jende ez betetzen ari den Zubiaur plaza honetan, Denoa Hell Drinkers taldearen kontzertua izango dugu. Eta gero beranduago, baita ere, hemen bertan, Urratze Erromeria eta DJ Blessif. Hori gaurko, baina esan bezala, egun hauetan zehar luzatuko dira ekintzak, pila bat ekintza prestatu dituzte aurten ere bai. Bihar egun osoko egitaraua dago antolatuta, marmitako txapelketa egongo dago goizean, dantza plaza goizean ere bai. Ondoren, bertso saioa ere bai egongo da hemen plazan, eta puntako bertsolariak arituko dira. Hain zuzen ere Maialen Lujanbio, Onintzan Beita eta Beñat Gaztelumendi izango ditugu hemen Orozkon bertsotan. Arratzaldean futbol partiduan eta Ezker Paretako finala ere bai, hilabete hauetan jokatu den torneoko finala jokatuko dute, 3 bikotek barkatu. Eta ekintzan dana, gauean ohi bezala, jaietan ohikoa den bezala, kontzertuak helduko dira. Biharko kasuan, kontzertu handiak daude Orozkon, talde handien kontzertuak. Haren ezei taldea arituko da Gorbeia kaleko eszenatokian, 10etan, The Golden Covers apurra beranduago, 11etan hemen Zubiaur plazan, ondoren Gorbeian bai Doktor Deseo taldea, La Fugaren ordez etorriko dena, hasieran iragarrita egon La Fuga taldearen kontzertu egongo zela, azkenean Doktor Deseo izango dugu bihar hemen Orozkon. Zirkinik bez Erromeria Zubiaur plazan eta goizaldeko 3etan azkenak itzi dezala, hasi DJak. Beraz, eskaintza handia, egun osoan zehar eta publiko eta adin guztietarako. Hori, larunbatari dagokionez, igandean ere eta asteazkenera arte luzatuko dira ekintzak. Igandean badaude hainbat ekintza, egunetik hasita Orozkon ohikoak diren sekorrak eta sekorketak ere egongo dira.
Eta hori, beste hainbat, txapelketa, jubilatuen eguna da igandean, aurten haien egun handia, ez? Naiz eta beti izan egun hori haientzat erreserbatua jaietan, aurten hori handiagoa da, hain zuzen ere, pregoilari lanak ere haiek egingo dituztelako, eta beraz igandea ospatzeko, haien momentua, haien unerik gorena edo izango da, eta oso ondo ospatuko dute, hainbat ekintza dituztelako haientzat ere esan bezala, swing masterclass egongo da goizean, bermut eta swing gabe eguerdi aldean, mus txapelketa, baizala, gozatzeko hainbat aukera. Ikusten dugunez, plazaia hori betetzen hasia da, gutxi falta da pregoilarien hitz horiek entzuteko, aurreratu zutenez lehendakaria, jubilatuen elkarteko batzordeko lehendakariak irakurriko du gehien bat, baina guztien artean osatu dutela komentatu dute, esan dute denon artean egin dutela, dena egiten duten bezala. Izan ere, apurra da berezia da behar bada haien historioa, lehen komentatu dugun bezala, azkenean behar batek batu zituelako, ez? Haiek aitortzen zuten, lehendik ez zutela elkar ezagutzen, eta behar horrek edo batu zituela, eta orain, gaur behar bada haien, jubilatuen elkarteko kide bezala, haien ibilbideko momentu polita edo izango da, azkenean herria izango dutelako euren zain, badute, hemen euren zain, eta haiek egiten duten lana aitortzeko, ez? Eta azkenean lokala ez izteko egin zuten lana aitortzeko. Hortze ditugu prest, zuziria ere eskuan, eta minutu gutxi barru ekingo diote pregoia irakurtzeari, eta orduan hasiko dira aurtengo San Antolinak. Plazaia jendez lepo beteta, adin guztietako jendea, txikienetik nagusietara, eta gero jarraituko dute gozatzen, prestatutako ekintza guzti hauetaz. Eta esan bezala, asteazkenera arte luzatuko direnak. Naiz eta protagonismo handiago hartu batzuetan asteburuak, asteazkenera arte luzatuko dira, Orozkon handia da berakatzeguna, asteazkenean izango dela urten, goizean kale jira, joko poteoa, eguerdian herri bazkaria, hainbat pertsonetarako prestatuta dagoena, gero zezen plazan egin ohi dituzten betiko jolasak, mozorro txapelketak, eta pila bat ekintza. Eta hori ez da dana, ez? Esan bezala, umeek, jubilatuek euren eguna duten bezala, umeek ere badute eurena, aurten iraiaren 3 izango da, aste artean, jaiak bukatu baino aurreko gunean, eta haientzat ere ekintza aproposak prestatu dituzte, marrazki lehiaketa egingo dute goizean, egun osoan zehar goizta arratzaldez jolas parkea egongo da, Baskaria berriro ere, txikientzako irrintzi lehiaketa ere prestatu dute, eta bukaera emateko azken urte hauetan hainbesteko barrakasta edo lortu duen Goazen telesaieko karaokea egongo da haientzat aste artean, etxeko txikienentzat esan bezala. Eta ikusten dugu hor pregoilariak prest ditugula, udaleko ordezkariak ere prest, balkoian, arratzaldeko 7 noiz joko zain, San Antolinei hasiera emateko, zuziria lehertzeko, eta hortze da zela dirudi.
plaza dagoeneko bete-beteta, jendez lepo, aldarriak ere ez dira falta, urtero bezala, eta segituan abiatuko dira pregoilariak, eta laster, esan bezala, San Antolinei hasiera, hemendik Orozkoko udaletzeko balkoitik. Gogoratzea berriro ere, txupinazoaren ostean jaia lehertuko dela Orozkon, 8 aldera sardinak egongo direla supelaur txosnaren ondoan, eta gero ja gaueko eskaintza musikala helduko dela, Denoa Hell Drinkers taldearen kontzertuarekin. Gaurkoan musika hemen geratuko da Zubiaur plazan, eta horren ostean Urratze romeria eta DJ Blesi arituko dira hori. Herriari musika jartzen eta gaua alaitzen eta hori, jendea dantzatzera eramaten, eta gaua horrela itziko du DJ Blesifek. Urratze romeriaren ostean, hemen Zubiaur plazan. Hortze doaz. Este año cumple nuestra asociación milenaria 35 años y mira por dónde, además, nos han nombrado con honor. Un orgullo para los que participamos y han participado en ella. Un muy especial recuerdo para los fundadores Víctor Borrazuela y Mati. Eta pregoia guztiz ondo ateratzen ez bazaigu. Ez dagogo faltagatik izango. Arduragatik eta ordurikazunagatik baizik. Y si el pregón no nos sale del todo bien, no será por falta de ganas, sino por la responsabilidad y los nervios. Gainera, ematen duen abantaila dugu gure alde. Nork ez ditugu gogoratzen plazako sekorketa edo belakatzegun aie. Guztio goizeko sokadantzetan adizkituta, Zubiaurreko taberna guztietatik. Bertan, eskuzabaltasunez errondetara gobitatzen gintuztelako. Además jugamos con la ventaja que da la edad. ¿Quién nos recuerda aquellas navidades en la plaza? Aquellos días de ajos bailando todos hermanados, en cuerdas matinales, recorriendo todos los bares de Zubiaur, que generosamente nos invitaban a las rondas. Arratsaldean, sekular genuen sekorketa galtzen. Bezala peleatzen saiatzen ziren urtilekin gozatzeko. Arrozak ere apaitzen ziren herriko neskak iturgarri agertzeko. Manolen zereginean, erakut zezaketen errotasun guztiarekin. Por la tarde jamás nos perdíamos la becerrada para regocijarnos con los mozos que intentaban torear como bien podían.
También se enbalanaban las carrozas para que las moscas del pueblo se luciesen haciendo de manolas con todo el orgullo que podían mostrar. Baina gure hauke funtzio soziala gure iraganari etorkizuna ematea da. Eta horregaitik gaude gu hemen, gure jaiei hasiera emateko. Beraz, goza itzazue ahalik eta gehien, alderdi guztietan, ahaztu gabe, lagun artean garatu behar direla, eraso sexistari gabe, indarkeriarik gabe, gehiegikeriarik gabe, eta ez ezazue ahaztu, gure oro herri honetako kide izatearen harrotasuna erakusten. Pero la función social de nuestra asociación es la de dotar de futuro a nuestro pasado. Y por eso estamos aquí, para dar inicio a nuestras fiestas. Así es que a disfrutarlas al máximo, en todas sus facetas. Pero sin olvidarnos que han de desarrollarse en armonía, sin agresiones sexistas, ni violencia ni excesos. Y que no se nos olvide, luciendo en cada momento el orgullo de pertenecer a este pueblo. Bueno, hasi dira dagoeneko aurtengo San Antolinak, pregoilariek irakurri dute euren pregoia, txandaka, batzordeko kideen artean, eta bueno, entzun duzuena, opa diote herriari jai seguru eta erasorik gabekoak disfrutatzera, gogoratu dituzte aspaldiko eta beste garai bateko jaiak, haiek nola ospatu izituen modu hori, sekorketak azpimarratu dituzte beste hainbat gauzen artean, berakatzeguneko dantzen artean ere bai, eta orain gozatzea baino ez zaie falta Orozkoarrei eta egun hauetan herrira etortzen den edozeineri. Buru handiak ere lehartu dira hortik eta bueno, hasi dira jaiak hemen Orozkon, Plaza Jendez lepo, eta orain gozatzera, buru handiekin, musikarekin, geroko sardinekin, kontzertuekin, eta egun hauetan datozen ekintza makina horrekin. Disfrutatu jaiak eta gozatu pregoilariek esan duten bezala, herriari luzatu dioten dei horren moduan. San Juaneko festako ospatzen hasiko gara. Horra mona mantzango dileio, tigoitik behera, azkar eizten ez baldin bada. San Juaneko festako ospatzen hasiko gara. Gora, San Juan, gora, San Juan
de San Juan de Gora, Gora San Juan de Gora, Gora San Juan de San Juan de Gora, Gora San Juan de Gora, Gora San Juan de San Juan de Gora, Gora San Juan de Gora, Gora San Juan de San Juan de